Dama erromez ezan. Jairo, ote zan soinua. Soinua eta dantzan entrekite zenein da. Altzalo xei aldean azte zan, da iluntze arte. Erromire, algen duen leku danea. Erromire, urrateira. Bai. Urrateire gehiagin. Urrateire eta martitia. Martitzen jairo erromezen. Amitxo, erromez jamitxet izan martitzen. Da erromez jau ma, gaina gure gaztean panamen. Erromere askot gehiagin nize maaxa. Maarxane bai, erromexe kalantat egin duen guk. Bueno, erromexe errak itxezi maarxan. Eta elu bertiketare maarxan jente azu etorri izan orduan, eh? Geo dantza hori intzeben, kutzeta. Ilgu erko kutzeta, nipini erromexe. Kutzeta bai zuen daulor, horrare bai. Kutzeta jute ginen guk, saltaka gantian. Erromexe pandero jotzean nahi hazen nintzen, eluzur eta ispultxo bat egiten jen. Ba, eluzure goten horra maoz tamasi urte gineo, ba, eluzure bai. Hortxe, mendibaren baten kostik gineo, eite zen, erramez ja? Erramitian bat edo? Ez da, ez arren. Potzu ondia da, basarriet ondun da, gentsuat. Ba, erramez ja, bola baten kristuna, eite zen. Geo, mendi erramez ja izetezen irukutzetat, polpolien da, bu guztu, horre gertun zeuren da. Sueltuen jesan, da namen, eh? Sueltuen. Sueltuen, bai, sueltuen. Aizkoetien, partin zeuen proiuta agarraua. Lotun egin nahi, hendiek, da hemen eskudezin etzen batzen. Baltiek etzuen, ba librenen orduan. Hame maazian gero perzitzegon, etortza ginen erromeia horra, da agarra horik etzen, ametitzen. Maazian daltza lotuen, debekatu zauen, da kusta libre, da harra. Elgur parti libre, baina hor plazan da ez. Bai, baina gu horretxatik gana, hazi ginen gu esputxota luzeruetan libre zaun da. Aizputxan ezagun puzketa bat, Antzulako parte izana. Antzulako parte hortan libre zan. Oletan egote zan horrekin hola jokue. Oletan zan zumerako eta askotikue berdin zan nahi. Eta zumeran bat zehun dantzalotue, baina askotin ez. Hor mendiarra mezi egite zan, mendiarra mezi egite dio, ne? Xosote jalba, zamalegu izin nahun leku baten. Da, han, hango eune, da. Oni hori bat zamalegun, paeti dago, mugi aizpitik gu eta beste aldetik, beste soñua da baltzi unan, da magalatik, pegatu bilioreatik jendik juntzen ara. Dana galde, lotu nien jai, geho zate pegatu bilioreatik ontzila, hori dena gezurra. Dana gara, neska ege bat, aizpitiko partien libre eta aizkitik unietzen lahatzen. Polpolen, ne akordatzen ez ondo, dago muga, bergara eta aizkitik egiteuna, eta erremesa izala, entzun, eluzioa ze, eta pixka eta eskotxe parte dut horretia, txau lan erremesa jo, da agarra guan egin, da, hemen eskotxe aldeko guta, kongresiotik boten zituen, han agarruntzen, baten batean gozuan, zera? Begilatzen. Begilatzen, zanteko eta. Baltzi unak ez unak, kongresiotik fuera. Luis Tarrak ginen, badan agordun Luis Tarrak eta kongresioan gomertzen zen, hildin behin, da, Dana bota kongresiatik egin ginen zen, dantzalotu nintzula jendik eta. Hundi eta indibet dantzalotu eta intiraudi eta. Kantu bada, irkuretza eta eguna zeinaladamente. Azko txeko motile duro bana monte, ibili dira lakonezkiari heldute.